Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Bele taldeko basubjolea da mundu osoko, nire basubjole favoritoa. Zerbait dauke atzetik txisten bat edo ez? Hola da eta punto. Hola da eta punto. Nor da? Ez dakit. Baina ikusi zuzenean Bele, taldia. Eta fijau bat, ez dago txosetan fijau, ja automatikoki begia joango zaizue basubjolearena. Zimaz, hori, behin hori esan da, bai. Ba, ze bideoklipetan kasu askorik ez diote egiten, ez? Bueno, normalen basujoleak, ez? Fama hori badaukate. Itzalean, bigarren Ja, planokian, baina, ez? kasu honetan, bakarrik abeslaria agertzen da. Bideoklipa guztietan, ez? Ez da guztiak ez ditut guzi, Ez baina... lau pertsona agertzen? Hemen Ez, hori ziren- urrutitik behitu dut, baina... Hori fitxatuak. Ah. Jendeak ez daki, baina automotibatzeko kanta jartitu horretik, ez? Bai, badaude talde batzuk igual basubjoleak protagonismo gehiago gatela, adibidez Belako. Oh, Shimun, Belako- Josu Shimun. Baina Shimun ez da basubjolea. Mierda. Bestia. Bestia da Shimuneo, zela da? Ah, bai? Seguramente ez, baina, behan arreba da. Ah, nere, Lorenekane. Ah, Lorenekane, claro. Bai. Lorenekane? Lorenekane eta Josu Shimun. Jo. Eta izen horrekin belakon bukatu du eta ez alderdian? Posturen batean? ba, adibidez, hori Shimune honen behan izaera basubjolea bastante indartsua da, eta Belekoarena ere, nire ustez, bai, aurpegi arraroa jartze ditu, baina ez, horregatik oso ona dela deritzot. Oso no. Bikain. Gutxi etxita pixkat. Basubjoleak. Baina beharrezkoak. Bai, hori ze, beharrezko dira? Ja, igual, ez. Ez que ez da hitz. Batzutan ez da entzuten, ez? Ja, Ez, ekarpena... hombre, adibidez, gaiu izeneko talde baten, bagitzue gaiu izeneko talde baten, bai, zatik ez dago gitarrarik, eta orduan... Ez dakate gitarrarik, Ez? Inoren eroniko... Hori da. Ondorengoak? Bai. Bapen ondorengoak? Hori. Abregoren klanekuak? Hori, ez dakit, bai, Ez? bai. Neogorriak bajo, bateri jolea eta... Ah, bai? Bai. Bai. Horregatik jorrezuten neugorren... Ez, kortaturen berzioa jorrezuten. Ah, bai? Bai, horrekoan kontzertu nintzen. Talde hortan adibidez basubjolearen presentzia handia da, baina adibidez... Zertaz, ze grupotan? Gailu. Gailu. Jaio. Hemen jarri dugu. Ah, bai? Bai. Zatenteatzen, baina bai. Baina adibidez, Ozen Astia bezalako talde baten, non dauden igual bi gitarra eta pianoa eta biolina eta flautia, nik ez da hor bajua... Oze? Eta hiru mago. Oin harrapatu da, zintzen, karo. Ah, bai, zuzen? Zezauzu? Eta hiru mago. Zela hiru mago. Ez igual, lau. Txiste bazan? Bai. Ostia, oso txiste txarra. Que guai. Gatibun, nor da? Ez egin txisterik hile nintzelako indela urte bai? bate. ¿Qué dices? Ah, osea... Urte bete, bakarrik. Ondela gutxi. Besten bati gaituko zan. Ordezko bat topatuko zuten. No, seguro. Grazia egin dizu, hori, ben eriotzak grazia egiten dizu. Izugarrizkoa. Normalen jendaren eriotzak. Ah, bai ez? Bai, barregura ematen dit. Normalen Nire azan bitartean, oiz. Hori, ja. Zuri batenean ez anteatuko. Horregatik, ja. Guai. Ba, nizu baino lehenago hiltzen banaiz, niregatik ezin barra, Ez. Ez? Niregatik ezin barra, ez. Nola nahi duzu eba agurtzia? Ez que modu ezberdina daude. Bai. Ador gaude. Ez que ni justu egiten du lana toki baten zeinetan dauden animali disekatuak, ez? Da horrene fantasia beti izan da... Disekatzea, Bai, eta disekatu baserri bateko Hostia. paretan zure burua... Ze ona. Baserria ez natureskola. Natureskolako pareta batian, zure... Gela baten. Ja, Hortxe. bai, hor egotea, eta orduan nolabait... Beitu meak hau izan zango irakaslea. Bai, hori da. Eta nire zentzuak eriotzatik haratago, oraindik ere, ez dakit. Nire eriotzak zentzu bat izango luke.
Leninena bezala. Gero hor geratzeko? Hor geratzeko ez betirako esatea asko da, zatik. Osorik zehatuta edo zati bat? Tipo, zezenan burua... Vitrina o kapsula baten barruan edo? Osorik. Hombre, ze kapsula baten barruan. Ta ze posturatan? Osorik baina... Ze hori garrantzitsua da. Osorik baina barrutik gutxik, ez? Utxik ez, barruti beteta, baina beteta... Ez guztu iken dago, Baina gero bete, arsenikoz, lastos eta trapuzarrez. Bale, ez dut entzun. Bai. Nire txeko trapuzarrak oparitzeko prestigu. Bale, bueno, behitu, igual tratu da. Zure barrua betetzeko. Ez, zutik nahiko nuke eta erlazainez jantzita. Bueno. Jantzita. Bai, produktu pedagogiko bat izan nahi dut. Amarkadaz eta amarkada. Igual lau fuertetxoa da, baina naziek egite zituzten lamparak, juduen azalakin. Lamparak? Lamparak, xaboiak. Xaboia, bai. Botoiak, eta juduak zeukaten tatuajiak kolekzionau. Osa, igual zati hori moztu eta kolekzionau. Zera behin hildakoan. Zer tipo ligan kromoa bezala? Bai, hori da. Elkarrekin trukatu. Zer aldatuko izut Cristiano Ronaldo... Horregatik hori da jutar asko eta asko biktimismoan. Horri guztita. Hori izango da. Hombre, juduen historia zenbagarren diaspora dute, ja. Juduena? Bai, lehenengo izan zen Egiptokoa, ez? Hostia. Hau da, ez dakit, igual 10. diaspora edo... Zu zientzia humano ikasi dituzu, ez? Minimo. Zer? Zientzia humano ikasi dituzula. Filosofia bada, ez? Gizarte zientzia. Zuk ere bai, Ingurumen, da pixkan hibridoa. Ingurumen zientzia. Baina gizakia ingurumenen parte. Horregatia hibridoa. Baina kimika ere bat zegoen eta, zimaz. Zek eskatzen zaitu gai horrek? Israelek. Bueno, ez nahaztu Israel juduekin, hori ez da bergauza. Nebien pentsatzen, behin hildakoan gorpuarekin erabilpen eman diezaiok egun, ez, gorpuei. Neta berziklapenaren aldeko zea bat. Neta juren gorpuarekin ere, berziklatu nahi eso? Ja, hori ere erlezain, erlezain horrek zertaz, ez dakit. Paiaso. Ez, beste ofizio bat. Zuraren alboan jartzeko. Bai. Aurrekoan itzein gendun Leninen balsamatuari buruz, ez? Aurrekoan noiz, igual ondela bi urte? Ez, orain dela bila bete. Hori tartekateatzen da. Ez dakiz zergatik, baina Leninen zean pampin pustua, bai? Ez dakit nik personalki Lenin filikoa naiz, orduan betiakot joera, beti tank horra joateko zimaz neurosia da. Bitu nuen inoz pentsatu, baina ja bide horretatik joz gero, agian hilta gero nire gorpuarekin, batzutan errepeitan lan egiten duten langile alperrek obrak dan daudenean haiek egin nahi ez dutenean gelditu mantxotu abiadura jartzen dituzte panpin batzuk eskua bakarrik mugitzen zaiena eta zure proposamena da hortan jartzea hortan bakarrik eskua, karo, jarri beharko zidaten zauze dola... Mekanikoa. Bisagra batekin. Edo norbaitatzen ari batekin tiraka. Ostra, babeitu, adibidez nola ventrikulo, zela da hori? Ventrikuloak ez dira... Sabeliztunak, ostras. Ez, ventrikuloak ez dira txontxongiloak. Bezala. Ventrilokuo. Ventrilokuak. Sabeliztunak. Sabeliztunak? Sabeliztunaren. Bai, dugu. Sabeliztun bihurtzea izan daiteke beste aukera bat. Aliani zure monigotearekin, txapa. Nere gorpua manipulatzea bat, zure gorputza manipulatzen. Baina hortako artista izan berza, Burutik eskua sartu? Eta bere haua mugitu? Horta zaizea ez, ozerta zaizea. Bai, baina zu, bolondrez nere gorputza sobatzeko? Bai. Bai, ez? Era bat. Hostia, Honekin zure filia hori, nerekiko? Bai, badaukat. Jende asko dago frigorifikotan, hola, enbalsama estilo. Jende asko? Kriogenizauta, aberatzak eta hola. Hori ez da... Walt Disney eta... Ez dut uste? Ez, baina, nik informatzen egon nintzen, eta dude bi presio. Bat gorputz guztia izoztu, eta beste bakarri burua izoztu. Komentatu zenun, bai, bazpare, ez? Bai, usto, 80.000 euro burua, edo dolar ez dakit, eta gorputz ez dakit izan 200 nolako izos. Bai, ideia ez da txarra, kontua da gero zingo duzula erabaki ze gorputzetan ezarri zure burmuina. Ze berez, helbura hori izango da, ez? Noiz bait,
Ja, ez dakit. Ez tipo Playmobil ja bezala, basure burmuina beste non baiten jarri eta berriro, ez? Hori da helburua. Estela zertarako burua. Ez, ba... Bakarrik. Ez, ba... Porque helburua eso te da berpiztia. Ez, ba... Ez? Bestela zertarako izoztu, hor Kapitan Peskanoan... Ez, ba... Ez que ez luko zentzurik eukiko, ez? Ze beste gorputz batian. Betiereko bizitzak. Ez, ba... Betierekoa, ez? Baina orduan ez betiereko hilingo zetako zentzurik, kreogenizatzen. Baina, kreogenizatzen zaituzten, noiz? Ze momentutan? Galdera ona, ja. Hiltzear zaudenean, edo hilda... Ez dakit. Hilda zaudenean, ala, ozer? Edo ya zaudenean ez di ya txoritxo. Join, orduan egongo zara abuelete bizitza osorako. Ez. Esnatzen zaituztenean... Depende zelaetan. Ja. Claro, berez, burmuinaren horregatik ona da. Burmuina trasplantau, hor lotu, josi beharrekoak, eta gorputz lirain batean. Halko da behin bakarrik krogenizatu, ze bi aldiz izoztutako aragia bezala. Hori. Xerra bat ez dut gomendatzen izoztuta... Izoztu, berotu, izoztu... Hori ez, behin. Eta behin aukera bat daukazu. Osea, burmuina trasplanta eta dena ondo, baina bi aldiz izoztu ez. Hori izango da, zientziak ez duen beste horrera ingo. Garatu, ez. Claro. Eta gero, zalantza da, aukeratu dezakezun gorputzazuk. Eta, aukeratu dezakezun... Horren berpiztu barko zaituztete. Bueno, izoztu aurretik jautzi datzita. Edo agian dakate gorputz bat estandarra, sartze zaituzte hor, orduan erakosten dizkizute aukerak, eta hortik ja, egiazko transplanteain. Eta beste gauza da, ez duzula aukeratzen ze gara historikotan iratzarri. Hori jakina. Ez, hemendik 1 urtetara, 5 urtetara, 8 urtetara, oso desberdina esango da, Bangladeshen egon, edo Ekuadorren. Bueno, agian klausuletan idatzita dago, galdetzen dizutela. Horretara noa. Behin berpiztu, eta oain ondo datorkizu? Ja. Berpiztu, aukeratu, neska motil, arraza, txuri, pa. Neska motilaz da galdetuko zure gandituta hongo da. Gandituta hongo da, eta arraza dena. Baietzuk erragoa izan. Hemendik 1 urtera. Nik entzuna dakot saiatu izan diala izoztutako mamutak berpizten. Izoztuta hil ziren mamutak, bai. Beroketa globalarekin daula. Genetikoki ez dakit zer, ez? Bai. Eta ez dute lortu, ez? Ez dakit, Igual bai. Ez, ne ustez ez. Ez. Bestela jaingo denuen, ez? Bai, mamut bat. Norbaitek ikusiko zuen. A ber, igual nik ez, baina zu kasetaria zaretela, zuk enteratuko zineten. Seguramente argian artikuluren bat hartuko zen. Eta pixka kritikoa bezala. Bai, mamutaren eskubide etiko, sozial eta politikoen aldeko. Kontrakoa, seguro hori berpiztu eta gero handi gutxire jabete batutara jazten diela. Bermatu behar dela, mamuten gaineko kontrolaz hain zorrotza ezin dela izan, bermatu behar dela abeltzainen eskubideak ere bai, mamutak hasiko dira, ez dakiz jango dute mamute. Ja, mamutak belar jalek izango zian. Belar jalek izango zian, Bai, ez? Hombre, baina erasotu... Baina beste urte izuzuta eta gero agian ez nerutakoan kriston txuleta goze. Eta ardillak eta jatituzte. Bueno, esaten duz, oain dela gutxi movida egon da, 8akin. Bai. Jorla txirlak ere. Beitu, hemendik pasatzen dela, esan dituzte datuak eta guzti. Bi manada edo la bi 8 alde. 8 saldo. 8 saldo. Pasatzen dela arabatik, imaginatzen dut, ez? Zumaitik nik ez ditugu. Eta bi talde daude eta gutxi era 10, 12, 8 ingurukoak. Gehi bakartiak, ze omen daude eskuatriari gabeko 8 hori, gire bega. Lobo solitario. Orduan, gutxi hora bera, 20 piko, izango dira. Bi dozena 8. Eta ja, kriston movida da. Ja, esan du Jorla txirlako tipak, que por cierto, baka PNV-era arpegi bat, behitu zazue, Amaia Barredo. Zer da PNV-era aurpegi eukitzea? Bai. Txaketa bat, ez? Ja, aurpegia esan du, bueno, estetika. Bai, estetiko. Pak osoa. Eta zen du, bizikiretza bermatu behar dela. Ni hori asko gustatzen. Zeinen artean? 8ak eta... Abeltzainak, ardiak. Ardiak nik uste berari bozpito portaz eskiola, eta gehiago da, bere lagun fatxalekoa jantzita doazen, euskal fatxalekoa jantzita dara maten horiek, haien eskubitak etola, eta orduan, bizikiretza bermatzeko... Baina abeltzainak, hartaleak babestu beharko dituzte edo zer...
Ja, a ver. Bueno, bai. Ja. A ver. Oreka mantendu behar. Haien nahi dituzte, oain arte bezala, urbiltzen denari tiro egin edo pozoitu. Hori da bizikidetza. Nire gana urbiltzen bazara, bom! Oain arte bezala. Amaia Barredo. Tarduan, asko daudenez, a ver, 8. Aurrekoan ikusinen kasualitatez 7 basurde. 7. Betzia sustau gaina 7, Hostia, temas... Joera dakate elkarrekin jotena. Mira, es que aurreko aztean, 7 basurde, 2 orkatz, eta... Bata bestean katamixarra, bai, katamixarra. Hau ardilla zela da. Bai, kategoria. Hori bai, nik hori ikusi non betxo horrekon, mendin. Gaina pentsonen ezala saltxitxa. Kategoria bat. Saltxitxa, Ze saltxitxa jate dituzu. Saltxitxa aleman bat, hola. Iletxua. Morenua, bai. Eta hori non? Orain garaia izango da. Eta, ja, baina nun ikusi zen itun. Basuan. Ja. Basuan, baina karreteran. Osea, karretera basuan. Nun. Urruzulan, oso baten, oinatin. Oinatin, Oinatikoa... Oine, udazkenian, Aimar zu naturologoa zarela, hau bai. borbor, ez? Bai, eta ostoak erori egiten dira, goibel daudelako. Obrak batian eta bestian, karretera dala, bestia dala, animaleik batetik bestea, ez? Borbor gehiago udaberria da, nik uste, Onja bajonatu dator. Ja, eriotza, udazkena. Bueno, bai, deskantzua. Baite, orain animalismoan sartuta gaudela, horrekoan komentatu gabe geratu zitaidan bat, eta zitzaidan solagarri albiste bat, Hernaniko kronikan. Hernaniko kronika da, Hernaniko edabide tokikoa, egunero horri bat. Eta etzen dela da, egunkari bakarra, segurazki horri bateko, bi aldetatik ospare imprimatu da, Horregan, 3 albiste edo esango dituzte, hola. Eta bazan, hola zan izen burua. Dortoka bat hil dute, Santa Barbaroko lakuan, makil bat ipurditik sartuta. Erakutsi nizuen argazkia? Gero argazkia zegoen. Argazkia saltze zen? Txupatxuz baten modura. Eta parrafo bateko albistea. Eta Santa Barbarako lakuan inguruan gertatako ankerkeria helarazi dio herritar batek kronikari argazki baten bitartez, bertan dortoka bat hilda agertu zen astezkenean ipurdiko zulotik makil bat sartuta. 23 zentimetroko luze zen dortoka eta ura baino nabarmen luzeagoa erabili zuten makila. Bueno, ez da, berez teknikoki ez da zuzena, Dortokek ez daukate ipurdia. Oso ondo. Kloaka daukate. Egia. Kloaka, ez daukate ipurdia. Beto, Espainia bezala. Zer? Espainiako estatu bezala. Estolda, kloaka. Eta deskartau da suizidau inzala, dortokia? Egin zuen, tipo Vlad, empaladorea. Bai. Ikusi makilo bat esan zuen, bere mendi? Bitu, Eta ze hartu dian urriak? Bueno, nik uste salaketa eta ikerketa, gero. Baina, bueno, aldaketa bat dago, bi aldaketa bat. Hori ikusten dunak, esaten du, ostia, hau jendea jakin barra fotodenuncia o argazkiki salaketa eramaten. Forokotxe zen jarri beharrean, pues Hernaniko kronikan, eta Hernaniko kroniko esan, bai, hau, atera behar da. Eta gero argiago gaziteraik esan, ostra, bai, hau berrandu irako. Eta zirkulamen ez da itxiko, seguro, beste batek hartuko du lekukoa. Zure ideologia municipalista ekartzea zatoz, ez? Ez, hemen, dordoken problema dela ez dako ila itxitura hermetikoa. Ezin diala guztiz itxi, guztiz pelotita egin. Eta ies ere oso azkarrezen dutela. Eta orduan beti daukatela zuloren bat, zeinetatik alden sartu beste objektu bat adibidez. Bai. Gure inguruan da deno dortoka gian, ez? Beste dortoka batzuk flipatu dituzula, Bai. Haundik. Pokemonak? Erraldoiak. Hostia, eta beso bat jate dizutela hola doministiko menen gabe. Ekiston bitxuak. Eta zaharrak, ez? Zaharrak. 100 piku urte dako, 150. Bai? Zegoen dordoka bat Darwinen garaikoa usteot. Darwin bizirik zegoela, gaur egun dordoka hori bizirik. Hostia. Iratxo dortoka. Darwinen teoria esan ze animaliekin egin zuen horrek? Animale askorekin. Baina bat bereziki ikusi zuela irla baten hori. Igual txonta mota bat, pinzon mota bat, bere moko ezberdinean, nitxo ezberdinetan hori izan daiteke. Bueno, ez da gizke batekin baina beste. Ornitorrinkoak ere bai. Zer? Ez? Dakoilako aletak, pikua, egoak, ez? Egoak ez da giz, balio dute... Edo zertako? Bai, edo zertako. Zua botatzen dut igual agotik. Uretarako, ibiltzeko, dakoi... Egaziteko, ez? Ata ateko ez dela. Bai, hori da. Ja.
Bueno, ongi etorri, berandu gira. Bai, hoi da, hasingo ba, ez? Hasi zagara baien? Egustu baiet. Bai. Bai. Eta, hoize, berriro... Bai. Nizuekin ondo, Hogeita urte, Goenkaleren lehenbiziko kapituloa. Zutenetik, izotuko zenuten. Jode, zagutu. Ez da 2015 edo Goenkalen, lasanaiak, bizkarturik daude. Liskarturik. Bizkarturik, ez? Liskarturik. Seguro. Hostia, zakit, joven, zalantza. Eta lasa anaiak, elkarri mutokoka bizi dira, hori zen. Egunetik egunera. Denok ikusi dugu, baina segurazki hasierako hoiek. Bai. Ze ondoren, ja, galdu nun. ja, ez? Ja, gero aktore berdina zizanean bi personaje egiten, hor ja galdu zuen txispa pixka. Txintxo, eta gero... gaiztoa zena txintxo... Azieran zipaioana... Bueno, azieran ez dakit azieran, baina gero zipaio mitikoa hau zan, hau hain oso famatu den aktore hau, no da. Zein itziar? Ituñoz. Ituño eta beste tipo bat. Horrekin grazesekan, gero ja bera zipaio izate dituzioen, ja zan zipaioen zuriketa, kolegeo, ez? Kalean dena, hombre, kaixo tipi, zemo, Tximas, eta pelos. Por cierto, beitu, dena lotu dago. Praesen gobernuak janskera aldatuko diela. Bai? Zipi. Bai? Bai. Igual kolore aldatu? Ez dute zehaztu modelitoa. Osea, hendik ez dute horren zehatzeko, baina bere irudia betzeko. Itxura modernagoa emateko, lana erosoa egin dezaten, hor ja, ez dakit. Baita, hola, erredaktatuta zegoen, baita emakumeentzat ere. Eskatu izar, aldatzen mozu lanbidez, zuentzat ere, genero ikuspegia duten materialak erosiko dituztelako. Genero ikuspegia. Oso begira da inklusiboa, ez? Así que, hoxe, 6.400 zipi daude gaur egun, por cierto. 6.400. Nahi dute 8.000 izan. Ixale gazki. Pues claro, pues dagoen eskariarekin seguro. Ni zei egun horien falta somatzen dut. Zenbat? Osea, kopurua bikoizta ere erresa daukiela gaur egun. Bueno, bikoiztuta eta hirukoiztuta gehitzen badituzu gainerako madero guztik, ez? Iba, zipaiok ez garenak asko gehiago gara, berez, kontuz, Nik uste bai. Kontuz, zipaios. Baina barnean dara mamu baina zipaio potentzialak eguneko largo. Hori. Bai. Pandemiak arpegian erakutsi zigun les. Hostia, horrekin lotuta, baitu, poliziarekin lotuta, atzo. Redakzioan redakzioko nerabek barre egiten ziguten, veteranoa. Nerabeek, Bai. Atera ziren bi sigla, bueno, bat hiru bat bi, denok dakigu, akap. Eta gero bestia... Denok? Bueno, ia denok. Eta gero beste bazan, eta hau batzuk ez genekin guen, eta parre egiten ziguten, MGGDP. Euskeraz. Poliziaren inguruko MGGDP. GGGG. MGGDP. Azkena polizia da. Bai. Guztiak dira. Guztiak bat bada. Madero guztiak. Madero guztiak gara. Ez, Madero ez da bat ere. Guztiak bai. Guztiak. Municipal guztiak gara. Ez. Mundu guztiak. Gorroto du polizia ez nekin, eta parra egiten ziguten. Bai, hori salda... Eta gero nakarrek salbaren, bestia hori da. Nakarren bitu jarri gabe nuen gaur. Bale, hori poliziarekin lotutako hori. Etikazten da zerbait. Baina hori gizurra da, ez? Super gezurra. Mundu guztiak ez da gorrotatu. Nipa dios. Hori, New Yorken, LGTBIQ+ egunean kolatu zioten bertako poliziari akaf bat kotxetan. Egin zuten lehiaketa bat, kotxetan jarteko pegatina batzuk edo diseinu bat, ekainan 28 Eta irabazizun lehiaketa, diseinua irabazizuna zen All the colors are beautiful. Akaf bat, eta polizia kotxe guztiak horrekin. Bai? Bai. All colors, All cats. Esan duzuna uniformean arira, oindala urte batzuk polemika gonzan, ze nahi zioten ertzainei kendu, nahi zioten txapela kendu. Kendu zieten? Bai, ez? Bai, ba.
Urkulluren oen dela bi egintaldi, bai. Noiz ikusi duzu txapelak? Edo Patxilo. Polemika gontzan kalean. Ya ez dago? Noiz ikusi duzu Patxili bat txapelakin, ez. Hain gorrilla, ridikulo hori, bueno, gorrilla. Baina badago, txapel gorria. Igual ez, Baina bakarrik nik uste rollo instituzionala joten dienan bandira sarrunos. Ez garai bateko urdin... Bai, zuri urdin gorri, dela euskal mitologia koloria. Bueno, euskal kolore klasikoak, dia zuri, urdin beltz, gauza berdina bezala, eta gero gorri. Bai. Ikusi atletik. Gorri eta zuri, ikusi erreala. Urdin, ez benetan entzun, ikusi erreala. Urdin, zuri, eta ikusi pelota partidua. Daude gorriak, daude urdinak, eta pelota da txuria. Eta jaskera. Jo, eta osasuna bai, eta alabez. Dana da gorria, zuria eta urdina. Ahoi? Bueno. Baina alabez, ez da berdea? Ez. Txuri urdin. Ahoi? Baina erreala da, baina txuri urdin. Bueno, bai, iguala die. Oiente honaiz. Ez daka copyright. Bai, lagunak, baitu entzun dezakegu. Seguro entzun duzuela, eta bertxioare bai, baina polizia zari galela, gehien maite ditugunen. Este sábado 28 de septiembre, desde las 11 de la mañana hasta las 2 de la tarde, la Comandancia de la Guardia Civil de Vizcaya ha organizado una jornada de puertas abiertas en la explanada del Itxas Museum, donde se encuentra la grúa Carola. Queremos invitar a toda la población a acudir a esta novedosa exposición, especialmente a los más pequeños, que podrán interactuar con el material de tortura que usamos habitualmente, como por ejemplo la bañera, la bolsa, el equipo de electrodos y todo tipo de humillaciones y vejaciones. Se darán diplomas de torturador a los visitantes. Es relevante señalar que se llevarán a cabo exhibiciones de nuestros perros mordiendo a personas mientras los registramos. También se podrá realizar un workshop para los más atrevidos de cómo deshacerte de los cuerpos en cal viva cuando se te ha ido de las manos. El objetivo de esta jornada es normalizar y entender la tortura como algo divertido para toda la ciudadanía. Datorren zapatu goizean, zuen zain egongo gara Karola Garabieren ondoan, ati irekien jardunaldi historikoan. Guardia Zibilak egiten duen lana zuekin partekatzeko irrikan gaude. Gero, esan adimen artifiziala txarra dela. I gauza oso gorra dago, oso gorra, ez? Esan dagoena? Bai, ez da? Jode, Guardia Zibila gorra. Segurona, kebinek ez du jatorrizko ikusi. Jatorrizko bideoa, jatorrizko audioa. Ez. Eta da, pues, bigarren bertsioa, jende jatorrak, Euskal Herriko erresistentzia oaindik eratzen dela, pues, adimen artifiziala erabilita, vuelta pixka bat eman dio. Bale, hau faltu da? Pikoloek Bilbon egin duten, segero eta ikusi, ia egin duten, ez duten? Ez duten ingo, bestela el correo, edo ikusiko gendun. Edo igual ETB-en, edo. Egingo zuten, ez? Eguna esan du, nik ez dio putu kasekein, baina eguna esan du. Karola, nik flipatu dut, garabi batek izena dauka. Abai, ezaguna da. Ikutzi hostia hauek, geratzen den magerra hor, zean Euskalduna alboan geratzen dena, gorriz, margotuta hor. Neria, itxas larriko ondo esan dago. Itxas itza larriko ondo esan dagoela. Gauzat, itxas museoa oso ondo esan dago. Zaiaten ez empatizatzen entzulekin, ez? Batzuk seguramente ni bezain tontoak izango dira. Orduan, esplikatu hemen zabilen pasatzen. Hau ze da. Bilboko pikoloek egin dute bideo bat, agertzen dira hor, kontrol bat egiten egon golia bezala, pintxoak errepidean jartzen, eta txakurra. Entzun duzun audioa, lehen erdia, beridikoa da, beste erdia, imaginatu dezakezu zein, ez. Eta orduan da, pues, lehen da iziko aldiz, hori izate dute, ez dakit lehenengo izango den, baina balike, pues, kalera aterako diela, egite dituzten gauza super guapoak, erakusteko, batez ere, entzun duzunez, umei, arrobia aletik bezala, arrobia sortzeko. Eta hori, Bilboko Karola horren alboan, jarriko zidela beraien gauzekin, eta etortzeko, eta Guardia Zibilak egiten duna... Eta torturen inguruen esan duena, hori faltsua da? Hori da, inteligentzia artifizialak egin du? Faltsua, beste norbaitek sortu dut. Faltsua ere... A ver... Nahi bazu... A ber, Aimar, hortan... Zergatik ez zoaz eta galdetzen diezu. Tonto bezala tratatzen zabitze, Izar? Ia batek egin duela ez duzu entzun. Ia. Ikasle abertzaleak. Ikasle abertzaleak. Mierda. Mierda zatin ez. Horre, Lasat eta Zabalari erreferentzia asko, igual. Bueno, ez da izan orain gainera urte hurrena edola? Bai, zerbait, bai. Pelikula bota zuten. Bai, pelikula, hori entzun dut, dokumentala o pelikula, bai. Bai, arrotuta dazkau.
arrututa dagoen beste bada EHUkoa, Hori jarritu duzu, Skratxea. Skratxe, Bai, hori ez du jarraitu, baina bai. Ekasle nazional sozialista. Matxirulo, aborto sale... Zer egiten zuen bai, irakasle horrek? Zer egiten zuen, ez. Gara, orain, honea torri aurretik, ditu dio, honek itxiko alzun bere Instagramaz, hortik garramatu dizkiote. Instagramen Twitterren bitzen, baina hori bere bizitza pertsonalean, ezakit zergatik betikoragoa, zergatik dute bere dozente ibilbidea eta ideia pixka zerak ukitzera. Pixka zerak. Polemikoa. Ematen zu ETB. ETB horrela jarri zuen albiztea. ETB kezun esan hori. ETB esan zuen. EHUko irakasle bat eskoltatuta atera behar izan da, ikasle talde baten oioen artean. Horregatik, horretara. Hori zan... definitu. Falta zan, gizon bat eskoltatuta atera izan da, porque ya gehiago ezin zuten uniformizatu. Osea, tipo, izaki bat. Izaki bizidun. Kanporatu dute ikasleik. Eta ze esaten zuen? Zer zuen esaten, pues Paco soa. Osea, Vox, Albize... Neofatxen Paco soa, abortua... Zu esaite hiltzaiak, ez gu... Gero sartu nahiz Instagramen, eta jarraitzen du, esateu... Orain ikusten nahiz Antena... Erderaz, Antena 3 y me siento orgulloso. Hori zen, berak. Haze potro parea dazkaten. Hori dazten ditu. Zein buruz. Bere buruaz. Ikusi dolako bere burua, pues claro, agertu da leku guztitan. Tipoa, claro. Eskratxein diote, HU bota egin du, HU hasieran osapen. Bai. Eta gero zabaldu ditu, pues Figo, Real Madridekoa da. Es que ya Paco soa, pues Carvajalen argazki pillo bat, Cristiano Ronaldo eta hola, eta Figo bat, pues belarriak estalita, tipo, berdin da, esaten dia zuen, que no te entzuto. Ez dizu... estilo ordan. Eta baina kanporatu dute unibertsitatetik, ez? Rektora... Kostata. Bai, bentsat, ikaslea moitu direlako. Hasieran arguiatu zuten ekintza. Ekintza. Eskratxe... Eta ze ematen zuen, ze irakaslei? Hori. Esan... Ez, zuzenbide... Ustu zuzenbide... Fakultateko, ez dakizte. Que zuzenbideko jentia da oso prosistema edo antisistema. Baina bi poloak. Antisistema direnak igual karrera ez dute amaitzen, ez dakit. Zuzenbidea da hain sistema, ez? Segun ze zuzenbide. Ostras, baina... Nik ez dut ikasi. Hori sistema barrutik irauli behar dela esaten dena. Bueno, irauli, zuzenbide ikaste dutenak, bueno... Hori, horregatik. Agian baina... Abokatu jatorrak ere ongo, ez? Arrazonen badakagunean beti jotzen du gaien gana, ez? Bai, abokatu jatorren gana, bai. Txura danez... Álvaro Sánchez, por cierto. Vale. Topatzen basa, ez da autobusean eta alboko esaten maizu gola dula izena, jakin zazu, Bai, hemen daukat ezakit. Pizka fatxa dela. Vale. Oso izen komuna, Álvaro Sánchez. Baina, bueno, Real Madrideko kamiseta jantzita badaka... Eta azten zaizu titiei begira, eta gero gomendioak emateizkizu ez abortatzeko, pues hori da. Paco osoa, esan duzuna. Paco osoa da. En fin. Zuzenbideko ikasleak nahiko puteatuta daudela uste dute. Lehen zuzenbidea zen lizentziatura o diplomatura, zela esaten da? Nik ez dakiz. Bueno, bost urtetakoa. Eta honekin Bolonia asuntuakin 4 urtetara pasa zen. Orduan dira 4 urte supergogorrak bitxura danez. Kenduko zituzten lege batzuk ikasteko da, bizto, ez? Venga. Ezagutzen ditut bi, karrera amaitu ostean esan zutenak. Bukatu dut, baina ez dut nahi lan ontaz nire palo. Bai, ez? Nik ezagutzen duten zuzenbidea ikasuen pertsona bakarra, terapia munduan dabil. Hau da, ez tokazia ikusi. Terapia jasotzen? Bai, seguramente lehenengo jaso enbiako ben, eta gero ya inkeston kaiu hartuta, bai. En fin, bueno, horrek ere agur esan du. Azken aste honetan, azken 2 astetan agur asko onda. Honek gainera, ber Instagramen esan du, mitiko, kuñadismoen gorena, ez nauzue bota, ni joan egin naiz. Opa, Alvarito. Fitxatuko dute. Bai, lanik ez faltako euroti bera.
Eta gora ere. Gora, bueno. Bai. Oain agian, ETB-en ez dakit jarraituko duten, Sarduiri... Kantxamaten. Bueno, berez, movida guztia baino lehenago, esan zuen ari zela ja... O grabatzen, o prestatzen, zer egiten izela ETB-en. Hombre, bere agur. Bakitu zer den, ez? Oin egin dute programa bat euskal artistarik honen aurkitzeko. Berriro? Eta hor dago jurado bat, zuzenbidean bezala, jurado bat dago, eta bat da Alex, beste guztu dela, bainat, Txil Mafiako... Ostras. Bueno, nik argazki bat ikusi dute guztiek, gorro hasteko. Nik argazki baten ikusi nuen, eta ez da inun baiten, Gero, La Oreja de Van Gogho Leire. Mamma mia. Eta beste bat bai. Mare de... Eta Alex hartu bida bestia. Hori. Bueno, segurazki Leire horrek ez zuen sinatuko 200 emakume musikarien testu agian. Ze baldin badago, ja, ona izango za. Ai. Entzun duzue bere barkamena? Oso ona. Iotzetik atea zaiona. Bueno, movida bai, ez? Azaldu behar dugu edo ya... Azaldu zatik, entzule batzuk oso tontoak dira, eh? Bai. Oso tontoak dira, entzule batzuk. Jendea da, benetan, eh? Jendea da. Honek elkarrizketa eman zula diario.esen, eta kasetariak galdera batzuk inzizkion, kantzilazioaren kultura, horrela ez esan da, noski, bestera batera, eta bera, askatasuna da, eta ni ez nau inork zentzuratzen, eta alako hostita esaten hasi zen, eta gero ja... Gatibuko letra bezala. Bai, pizka txiki ban egin zen. Bai. Alkondari askatuzun, irekizun bi botoi, hile mataztatera, eta orduan ja jarri zituen bere bi arroltzu beltza mai gainen, eta orduan esan zuen, musikan ez dago diskriminaziorik. Taldeen, langileen eta teknikaren artean ez da inoiz diskriminaziorik egon, ez gizonengan, eta jakina, batez ere, zuek, denako zopolita zabe, eta estan buena, emakumengan ere ez. Holakorik ez duen gremio bat da gurea. Hola ze. Ze mundu honetan zorionez, bere hitzetan, sartzen den jendea, musika munduan sartzen den jendea, ona edo txarra izan daiteke, hor filosofoa jarri zen, baina balio duena da, onak izatea eta kitxo. Zona bazara, ez duzu arazorik. Orduan, diskriminatu sentitzen baza, txarra zara. Baina gero... Txarra zeu, musikari txarra. Bueno, hori ez du esaten, baina, karo, a ber. Esaten badu hemen balio duena ona izatea da, eta ez dagoela diskriminazio hori, juntatzen baitu zu bizaldeak. Gero kazetariak insistitzen zion, ez? Hiru galdera, bai. Benetan, Ales. Ikusi izanak ez du esan, nahi agian... Gaina lagundu egin zion kazetariak. Ales mesedez, Ales, eh? Mesedez aldatu iritziz edo beste modu puntualizatu, eta ez. Osa, kazetari laguntzen eta... Bueno, laguntzen, esaten zuen, hemen ja... Hemen ikuste pentsatzen ari zela, izenburu onegia dakat. Bai, titular... Momentu batean esaten zuen, hau ona izango da. Baina gian, esan zuen, ui, movida dator, eta movida izan zuen, zega nik ez nekien. Bueno, hori izan zuen, gero, 150 emakume musikari, gero 200 izan direla, ze jende gaio batu da, eta hori izan, kristo nostia eman diote musturretan. Había ganas. Baina gero, hori orain dela gutxero, Gatibu taldearen Instagram kontuak, osa, ja, talde bezala, histori batiko argitaratu zuen, el diario.es, horrein zioten elkarrizketa, manipulazioa leporatuta. Eta elkarrizketa, emakumeen eta gizonen berdintasunari buruzko hitz horiek, hola esan dezun, tipo, erabili izana kritikatu zuten. Osea, tipo manipulazioa, bai. Orduan hauek egin zuten, izan zen, berriro galdetu Sarduiri, dio, bueno, zerbait, sustendu nahi baldin bagozu, kasetariak, Maialen Ferreira, ustez. Nebardurak egiteko aukera eman, eta bere iritsia berretxizun, Sarduik. Eta ordu batzu geroago, taldearen Instagrametik, kendu zuten manipulazioa, akusazio komunikatu hori, eta gero ja maitzeko, oin bai pertsonalki, bere taldekide izango ziten, ala gizontxo, hau zu prestatu zu konpondu zau, eta Instagramen eta esun bideo solagarri hori dela... A ber, hori esan, ni hori beste egiten. A bera kamerari begira, 30 segundutan, tonu arroputz eta zakar samarrean,
Bueno, barkatu, ez tola pentsaien, agur. Agur. Venga, bota. Esaten du beak, deklarazio oso eskasak egin ditut. Lekuz kanpo onartzen hasten da. Ez dut horrela pentsatzen eta euskal emakume guztiei, bereziki musikan dabiltzen emakumei, barkamena eskatzen diet. 25 urte ibili gara emakumeak defendatzen eta hau ez da sartzen nire logikaren barruan. 25 urte, zuzen bat dara mazkizu emakumeen alde defentsan. Ja, karo. Zinen jaio, ia. Kevin, Asi, nik lagun arte 25. Gehienez. Bost urte emakumeen defentsan zabit. Gutxi, bai. Falta zan... Alexeko 25. Hau, irten da orain eman duelako entrevista, ez? Orain arte ez ditu eman entrevistak, eta... Bera izilik? Bai, eta musika munduan eta dabilen jendeak esan da, ostras. Egin du Juan Karbat, Euskaleran, totala, barkatu ez dut berriro egingo, baina irriparre txikiarekin. Bai, lehenko bideoa induna hor Guardia Zibila adimen artifizialakin bere hitzak, bai, pesedez, Juan Kar eta Sardoiren arteko eta bat hor egin. Ez dut egin, hostia, egia. Ba, gainera, tipo, amaieran, paternalismo kutxo hori de... Vale, bueno, ya está, venga, hala, agur. Eta, tipo, a ver, horrengo, a ver. Bueno, ya te verá... A ver, zu... A ver, venga, bainat. Bainat, hori zen nota, bost, venga, aurrera. Etxe bilduko juntero, ja, Txilmafiak ere, utzi dula. Bai. Eta ETS... Hor irakurri nun... ETS-ek, ere bai, ETS-ek. Bueno, hori usten ari da, ez? No, txilmafia bezala, claro. Usten ari dira, Brian Berry txarra bezala, ez? Egin zutela azkenengo bira, gero azkenengoa, ez? Etzan izan pixkatola. 3 urte joaten. Iguali. Bueno, 3 urteko despedida, ez dakit. Ba, ez dakiten beste, baina bai, oin hori estilatzen da, ez? Osa, jartzituzu salgaia, mendik urte barrulako rolloa, ez? Ferminerako hartu nun 2025ko ekainerako. Hartu induzu? Bakarra zara, Bai, hori 2025 ez esan dezunez hor. Zezoaz, Fermin ikustea? Bai. Esatik? Ba, ikustea, jemendu guztia doa, ez izango nite. Hori. Txiokatu barko dezeoz, Instagramen edo ez, ni Fermin... jarraitzen nuen, bueno, eukiko ditu berak, zenba, txikitan ni joan esatea. Txiki banban, egiten nuen. Aurreko nibili nintzen pentsatzen, nibili ginen pentsatzen, zenba disko eukiko ditu, zenbat arkeztuko ditu hor. Zenbat disko? 25 edo, zenba, gehiago. Hombre, serio jartzen bada. Bere, kolaborazioak alde batera, eta bea protagonista hutsa dan diskoak, bueno, hutsa edo, bueno, bandan asko dira, ibili ginen esaten, kontzertu erdia entzungo dugu, eta gero utze genion Fermin jarraitzari, orduan alde egiteko moduan izango garela. Piskatori pasazitzaidan, muerte Ferminekin, gero pixkanaka gutxiago, eta ja dut, eta gero esango nuke ja... Dut izan zan. Kolaborazio hori egin zuen, hori mugarri izan zan. Eta gero jautzi nio, jarraitzari. Bai, hor laganean. Batez ere batzuk ez dutelako, ja, gustoko talde bat izorrotu zulako. Zumaian badazkatalako batzuk eta... Bai, hor eukizan gu kuadrian badauzkagu bizpairu lau, bazeuden dutzaleak eta Fermine ikusi zutenean, eta gero bagu bezalako ignorante musikal guztiak, hor, kontzertuetara juten dutenak, esango zuten, hostia, gure tribua adulteratua. Bai. Bueno, todos beste batzuk. Bai, zuek zenuten kapitulo hori jarraitu. Ni de palo. Gero talde hau edenak nik uste dut itzule egingo direla, orduan amortizatuko dago itzulera. Eta gero berriro joanengo dira, eta orduan amaiera. Danak, ez? Deskuidatuz gero, juna aurretik iragarriko dute itzulera. Orain den... Zeia, halako, ez, aurreikuspen maiakin dagoenez. Ni jendeak ez dakit nola egiten du. Ni aurreko gunean egin duen ez ezin lehendabiziko aldiz bizitzan halako sarrera bat, apirilerako. Sei hilabete barru, zen bat hilabete. Rammstein? Ez, beste hauek, Madrilgo beste monologista hauek ikusteko Facu Díaz eta horiek. Batzutan ikuste ditu eta Barakaldoan eta Barakaldora doaz. Zu golako peinea jarraitzen duzu? Osa, en plan, kontzertuta joan beharrean, rollo alo beranduegi, baina antzerako zerbait, baina... Osa, guk egin genuna berritxun, baina beken. Ja. Ia, hostia, oiei ez diete oi asko emango, Oido bai, beste oi asko mota. Beitu, beste oi asko motorrekin lotuta, Txilmafia taldeako holtzak utziko ditu, eta bar, asimilazio nazionala izeneko erabiltzaileak Twitterren idatzi du, hau zuri,
Abertze iritzi daukazuen. Chill Mafia ustearekin Euskal Nerabeek irabaziko dutena. Bat, Ipar Euskal Herrian hainbeste kalte eragiten digun euskainol anti-euskaraduna gutxiago sustatuko da, eta bi, ez da drogaren kontsumo eta drogaren trafikatzea hainbeste normalizatuko euskal gazteria, abertzale eta iraultzailea. Ostra. Hor bigarren puntu horretan eukiko duzu. Hor, GKS, ez? Ez abertzale. Abertzale esan du, ez, barkatu. Ez, joango da hor jarki ingurutik. Jarki, bai. Bueno, holako zer izango da. Bai, seguramente hoi musika entzungo du, Thatcher gustatuko zaio, igual. Thatcher, ez dakit zeizkuntzatan... Thatcher, ilortu zu txer. Bueno, izan ziteken. Vale, Txer Guevara. Eta lagunak egiteko gogo handia dazka. Porque... Erantzuten diote, hau batek erantzuten dio. Urte batzuk beharko dituzu Chill Mafiak euskerari egin dion favore ulertzeko. Tonu hortan erantzuten dira. Asko jotzen dute hortatik. Drogaren kontuarekin ez dut erantzunik topatu. Ez dio... Orduan arrazoia dauka. Ez dakit. Seguramente arrazoia izango dulako. Hori traperua dira, horre beti polemika bila David. Beraiek. Bai, hasieratik, ez? Provokatzaia dira. Euren marketing hori da. Lehen punkiak izan zianak, ez? Gaur egun punkiak ez dute provokatu ere egiten. Punkiak bazuten mezu politiko bat, ez? Eta traperoak ez? Ez, Ne ustez bai, Bai. Nik Chill Mafiaren mezu politikoa galdu indot. Ez, nik ustotena tono diferentia moan, adibidez, punka maskulino moan, eta oso agresibo moan, eta trapaean ikusten dut autokritika eta hola pixkat Tune. Bai, autotune gehiago bezala, hola... Nei bentsat behin jartek transmititzen dit hor, beha mierda bat bezala esaten, ez? Eta punkak normalean mierda beti kanpora. Eta trapak askotan mierda kanpora, baina barrura bai, eta horrela. Bai, hori ez dakit. Ni behin jartez, baina Chill Mafia, bueno. Behin jartez. Bai, hori gertatzen zait pizkat beste abertzale antidroga honek esan duna. Disko oso bat drogei deiko duta. Pitxuri. Ja, 3. kantatik aurrera, ja... Osea, ondo. Baina, zatera buelta bat ematea. Osea... Ez? Iganteak ere badaude atxaldetan. Justo disko hortan esaten duen gauzatako da, irten zela buelta bat ematera, baina bakarrik eta jenteak daukala bizitza eta asteko egunak dituela. Jenteak. Eta beak ez dauka ez bizitza, ez asteko egunik. Hori da disko kontzeptuala, ez? Disko kontzeptuala eta pitxuen inguruan dauka. Pitxu ze da? Pitxu da Speed. Pitxulari. Betiarne. La Polla Records dauka disko kontzeptual bat, baina ja guztiz diferentea dela kantu guztien izenak dira animalien izenak. El avestruz. Bai? Bai. Los monos. Bai. Akorratzen nola zian, bai. Akorratzen naiz kasetearen azala nolako. Bai, erdiaroko diseño. Erdian animali bat hola. Bapatean 5 urte sartu zara. Jode, 5. Kaseteren azala, Kaseteren azala, bai, etxien eukan. Eta bai non jartzen dozu hori? Etxean badakat oraindik. Eta lanean dauket Walkman bat. Hostia, tu. Walkmana. Sa hipsterra... Animalien arira, akordek esai Euskal Herrian famoso izan audio bat, ondala 10 urte hola, osos pardos drogados, mofetas drogadas. Etxera akordek. Tipo bat boskortuta hitz egiten. Eta beak ikusten zuna momentu hortan. Nun hori? Jo, egun ematen horrengoan jarri ingo. Besti. Ez da audio bada. Vale. Osos pardos drogados, bofetas drogadas. Ematen du Putin jauna hitz egiten. Gure entzulegoa jakingo du, seguruen ez. Bueno, pues gure entzulegoa tontoa da, kontuz, Ja, hori kontutan. Nik epatu nahi nun, Chill Mafia askotan ipatu zen dugu tola, baina Brad Pitt ere bai. Ostia, kontuz, Jarretu duzu, Brad Pitten azkena. Ostia, ez. Buah, ez esatos, notizia fresko egin. Uste dut hemen agian aipatu genula movidas izenean, baina honena da jarraitu izan dula. Zerren kontutuko movida 2023an hasi zen, baina dela gutxi arte jarraitu dut. Da, hiru emakumerik kasu honetan, Brad Pitt heterosexuala da. Ja, bai, hori emuten du. Behintzat kanpora begira hori ematen dut, orduan
zu Brad Pittena egingo bazenu, sarearen bitartez, eta norbaitekin ligatuneko bazenu, ez du Brad Pitt izango bazine, eski emakume batzuk hartuko zenituzke jopuntuan, eta lan hori hartu dutenek, harrapatu dituzte 3 emakume, sinistarazi diete Brad Pittekin baiziela, ja momentu batetik aurrera, ja rollitua zegoela ematen zenean, bereien proiektutan inbertitzeko prestia zeuden, proposatu, eta lortu dute. Granadako tipa batek, zehazki, 175.000 euro ematea, eta ez dezagun, ez gaitezen arrazistak izan, eta zan, gertatzen dira nire herrian, nire bigarren herrian, Granadan, nire lehengo herrian, beste emakumea Bizkaikoa da. Eta eman dizkio 150.000 pago. Eta hori izan zen, Brad Pitten fanen webgune bat, asko ongotia, baina bat beziziki, hani txateatzen, eta hola mobidak ongotia, fanen artean, eta hola komunikatzeko, nik ez dakiz, osteitzen goteno, zu agian zu eskebino ebantzitezke hor. Bai, ondo moldatuko nintzen. Eta artista hauek osartuko ziren, ez galdetu nola. Auskalo, baina pentsa ze lortzen dezun, Eunda berroketa, ostia, pasada da, bildurra ematen horrek, Lortu dute pikoloek, por cierto, operazio hori deitu diote pikoloek, bakizu gustatzen egiela berein operazio izena jartzea, Bralina. Magistu Brad? Eta Lina zein ja? Angelina. Angelina? Nire pentsatu, Bralina. Baina hori izan Brandelina. Hori izan bikoten izen, revista amarillotako. Hola. Eta gainera aurretik, claro, jende honek egin duna da, imaginatu eta aurretik aurre lana, ikerketa lana, noren gana jun, pikoloak ez dute, pizkat, dibertsitatea gabesti emozionalak, pizkat bizitzan pasarte tarte txar bat, baina lortu. Prat, ni lagunduko zaitut, zure horrengo proiektuan eta tori nire, que por cierto, ez dakiz fan mota dazkan bratek, baina alako karpenak egiteko modugun suave, Hostia, oso fuerte da, tío. Bai, eta bera harrapatu dituzte, batzuk. Ez dakigu bera idrina, baina harrapatu dituzte, Almerian, Malagan, Bizkaian, Barcelona, Madrilen, eta... Sare bat zegoen atzian, ez? Zan bat, zan paiaso bat hor... Ez zan Brad. Ez zan bat, ondo antolatuta. Hori da honena. Nik imaginei guztiak gizonak. Gaur egun ez dakit, desokupako zipaioa dago desokupan, orain bere desokupako ikastaroak berak emango ditula, da tipo Brasildarra, baina hemen bizi dana, mitiko gizon errezagoa dela salto egitea inguratzea baino, karratu txikia baina bere burua emakume bezala aurkezten du. Eta hola dago, orduan ez dakit, izan like. Eta seguramente Brad baino ez hain, Brad ez hain guapuak, seguramente. Hori, seguro... Brad Pitt dau... Zarra dau, Zarra? Irurogei urte zarra da zuretzat? Irurogei. Abenduak emezortzi, bat, baina ondiona ez da abenduak emezortzi. Gure ikusleguak ez, entzuleguak hau entzuten daunen igualia 1 ekuiko du. Segun noiz entzun da, igualia hila daude, etxo, Brad. Ez dakigu, espero dezagun ez, de no beharrez. Espero dezagun inoiz eziltzia, ez? Inoiz eziltzia. Ze bestela iruzurgile gaixuak, ze euskarri galduko duten, Hombre, dirua badak ordaintzeko behan burua kriogenizatzea, kontu hori. Hortako bako dirua. 6 aldiz. Bai. Bazpare egiteko, 6 frost. Bai. Posible izango zen diru kantidade iguala lortzia euskal artistan bat suplantauta? Hostia. Nik hainbeste jende konbentzitzeko, imagina ezakedan bakarra da Jon Maia. Jon Maia? Jendeak konbentzitu, venga, berriro beste mezu bat, beste bat, eta 100 eta 200 mezu. Kontua da kasu hortan, dirua emango baliote? Oso zaila izango zuela, Jon Maiak berak argudiatzea bera ez dela izan. Dakan gaitasuna...
Bere merituak. Bere burua saltzeko. Ja. Oso zaila izango zula polizian aurrean, ez eta ez, ni nola ingo eta. Ez. Beste Jon Maia izan da dantzaria. Ezingo luke onartu. Hori da pelikula askotan gaiztoa horregatik harrapatzen dute, bere merituak izatu nahi izan. Ja, Jon Maia... Zen izan daiteke. Hor, imaginatu hor, mezuak bidali, Porro, nire proiektu berria lagundu eta hori bai. Horren arte bai. Ba, igual, gatibuko nola, gatibuko basuioleaz bestea. Alex? Hori. Sardi? Horain 10 minutu berata zitzaiten egon garena. Horain horrek zikoste komentzituko ditunik. Bueno, igual bai. Proiektu berri bat hasiko dut ez, horrek ja ez galdu du. Oso berezkoa daga, Baukat bat, peio reparaz. Izan daiteke, ostra, bai, peio reparaz ere bai, Bai. Baina bai, egia da, aztexena beste perfil bat, bai. Pasta mateko, bizkat elduxa, oza, tarjeta, elduagoa. Igual, gaiuko abesalaria. Zetak entzuten dutenen gehiengoa agian 13 gora ez da pasatzen. Ez, tipo ETS, noragoaz. ETS-koak, baina horiek ere 13-14 urte. Bai. Txutxe bilketa, bali. Osean, Kerejeta Igretelen monopolioak endu nahi diotela. Gero Julian Jantzi, estilo hortan, ez? Claro. Ez dauka karisma proiektu berri bat eta jende mordoa erakartzeko. Julen Guerrero, igual. Julen Guerrero... Guerrero futbolista. Bai. Horrek zeukan fans... Bueno. Bere garaian bai. Gaur egun ze, Diego Zarra da, ez? Ba, igual. Brad Pitt erantzera, izango da. Bitu, lortu alko lukena... Bitu, futbolista batek igual. Lortu alko lukena da garaikotxeak. Porque tarjeta oso zarra da, herentzia hor seguro asko dakatela hor, eta garaikotxeak, claro, gertatzen dena nola. ¿Ves? Porque, claro, WhatsAppa, imaginatzen. Hor. Mitigo, idazten, etengabe, idazten. Telefonos, ¿qué va? Zuzenean telefonos. Telefonos, pipa, telefono deiak, a muerte. Etxetara, bai. Ordua da. Ordua da, ja. Ez dut nahi urjaiak izan, Urjai. Baina... Ordua, ze. Ze putada. Ja. Ze zeukan azako gauza, ez? Bueno, datorreneako orde. Gustora nengon. Ez berritxun bezain gustora, hori izan zen, onartu behar dut. Ja, berritxun ez zinen hain gustora. Ke putada bada, haue, Bai. Txanizuekin oso ondo beti, baina... Frandulero bizitza... Gogorra da, ez? Badu berea, Bai, jan, geho drogak hartu... Bai, dena doainik... Super ondo pasau geben. Plazatik paziatu eta peña esaten, zu bizar horrekin ez tozu eze follatzen, ez tekiz... Hola, hori esan zizaren. Azken ekarpena berritxutik, hori izan zen. Bai, tipo bat hola zuzenean, Zuzenean, baina ikusletako bat, ikusentzulletako bat, edo ez? Ez, hor zegoen kalean zegoen bat, eta ja urrunetik ikusi, eta ja zuzenean, oza, niangan atorri izan, eta bizar horrekin, ik ez to follaien, ez tekiz hola. Bizkaiera garbilan, garbilan. Ez tekiz jori kopixoien. Dialekto hori baina. Bai, itxuran ez asko egiten nire bizitza sexuala, inguruan bastante egiten. Claro, mine eman zion asmatu zulako. A ver, igual... Txotxoi, a ver... Txotxoi, bere bizia? Ez. Ya ez da denpoik, ordua da. Ez da denpoik, baina, bueno, bai. Ondo ibilizinatela. Bai. Peñakak komentau doz, arautzen ere zehoze eiteko. Bueno, nire zain nago. Baina mendik aurrera ja... Katxea egoten nahi da, nik... Semeak ez duen bezala, aviso. Aviso, Abai? Ja, zeskatzen hasiko gara? Bueno, Afaria, dago zer gutxi. Afaria maze duten. Oinatin, ez da hori ere. Ez, bokadioak. Bokadioak, bai, ni pagaune bela gainera. Eta, bultagoen, dirua bultagoen? Ez guen bultago? Zizuk esan oztazun, gero gugotzut eta anoztazun emon. Bale, zen bat zordotzut. Igual dau. Ez. 20 euro. 20 euro zordotzut? Ez, igual dau. Bueno, pues ya hori ikusten da, katxea igo dugula. Afaria, edariak... Baina edaria lepo eman zeguten. Bai, bitarten eta ostean... Eta, bueno, esan leik ez? Hau, eneko zukaldaria... Bai. Hau... Osondo... Berritxukoa. Bai, bueno...
Zentzuratzen nahi da. Ez, bera naia famosua dala. Zentzan, bera naia. Ni ez nintzen izan. Bai, jode, esan osko. Ni izan nintzen naia. Futbolari bat edo. Futbolari bat? Futbolari bat oso famosu ez. Edo pelotaria igual. Hagin ez gogoratzen. Oso jende jatorra danak. Bai, juntzet ez berritxura, udan, ez ondarru ez lekitxo, berritxu. Berritxuko ondartzara. Bai, eharra, menditik ikusten data. Bai. Pues, ¿se fini? Bai, ez duzu nahi bukatu ezta. Meloitxo txiki bat baneuka, urrengorako. Izar, zuketan niko baina autobus bat hartu dira. Seguros autobusian fan, o dedo iken fan. Pentsago ondo zetan zabitzen. Bakarrik, botako... Apurra botako. Ne bizarra eta sexuak inez erlazionago. Vale. A ber, ze gertatzen ari dan Euskal Herrian erraldoi eta txerimaluekin. Erraldoi, umen erraldoi? Gu badakau hortiz, zer esan. Bai, ez da, urrenko... Txorimalu dea, burundi, txorimalo. Txorimalo, hori da, Zer, de boladan, modan. Jue. Bogan. A ber, baina ez gazartuko, ez da bakarrik meloi. Igual da, ya esan ingot. A ber... Oinatin dauz, hiru mutiko, inja oinak euren erraldoia, eta gaita batzukin bezala, dultzain txiki batzukin urtetzen dira, eta pasakaia edozein egunetan. Bueno, kalian gora, kalian bera, eta hola... Erraldoiak edo umentzako 2 metroko katxarro txobat. Bueno, ume hori esan, argiak leizte atako gula ipuin bat erraldoien inguru. Beraz, prestatzeko, ez gastatzeko dirua mozorrotan eta... Xoxak hori da. Vale. Ja? Hala. Bai? Bueno, Thatchers Sek, eta edunez disko berria, eta horiek ez duten ezagur esan. Izan untxa. Pues jarriko dugu hoien kanta bat, no? Gustatzen Thatchers? Thatchersen kantu horretan bezala. Enaiz aiatu, gustatzen. Neri bai asko. Osondo. Tatok bebai, tatok ere atera du diskua. Ja. Bitu horrengorako. Etxaiak agurtzen. Eta ez dira sarduiz, ari.